prestazitzeko, gaurko saioa, lehen da biziko platera berak izan duen bezala, joa egingo duzu, ezta? Bai. Atearen gibela. Bai, ata desbenatu egin behar dut. Hori da. Rulo forma emango diot, hori gero da. Marinadu lehor hori egiteko, gatzetan sartuta. Hori da, osagaiak izango dizkizuet. Azukrea, pikillo piperrak, atearen gibela, eta gatz larria. Osagaiak izan ditut, eta nondik anaziko geha lanien? Basiko geha mermelada egiten piperrana. Bai. Pipergorriak. Hoi da, piperrak, ba, pote pare bat, edo bakoitzek segun eta zenbat kantidade behar don. Horia. Eta azukrea, eh? Hau, bai. Nahi gustatzen zait botatzea azukre hainbat piperrana. Gero, ondor... Osa, kilo erdi babarin badako piperra, kilo erdi azukre. Kilo erdi ba. Bai, hoi da. Bai. Gaina horrek egiten dizuna da, mantendu, konservante bezala erabiltzen da azukrea. Orduan, konservatuko da frigorifikoan, bai. Ba, magostegun, hilabete, nahi dezuna. Hori da. Bale? Ba, ondo. Dena ondo azten danen irakiken, gero ja nahi dezun testura emango diogu zatik. Horrek guain piparrak atako do bere ura, orduan integratuko da azukrea ondo, eta gero daukagunan testura ba, pixkat lodia, trituratuko dugu, pasatu dike txinotik, edo bakoitzak nahi dugun bezala. Bai. Nik txinotik pasatzen dut, zate gero dekoratzeko eta hola biberoietan erabiltzen dut, eta orduan ondo zabaltzeko eta plateretan lan egiteko, ba, fin-fin egon beharra dauke, eh? Hori da, urikan bat ez dugu gotako, ez da? Ez to behar, ez. Gero agian, gehiagik egiten bali madugu. Ikutu bat, baina bai, bestela ez. Baina ez. Baina, plater bat, trapu batetan, bai. Jarriko dut, fua, gibelau. Eta guain egin behar da, plastilina izango balitz bezala. Zainak endu. Hoi da, pixka bat, eta behar da, kamaratik lentsuo, eta bai. Temperatzeko. Bestela, guain behar dona da, beroa eta eskukin emango diogu beroa. Baina, puskatu, eta zain guzti hauek atatzen jungo geha. Zenbait... Oida, garbi ikusten dira gaine zainak. Bai, bai, bai. Eta garbi. Batzutan hor txikin bat gehatze zaigu, eta bueno, ez da zer pasatzen, baina asko ze politiagoa da, bat ere ez balin bada geratzen, oida, eh? Bai. Hor, baten bat geratzen balin bada, ba, bueno, ba, ez dara. Bai, berez txarra ez da izaten da, ba, hori zainak duen molesti hori. Bai, bai. Eta bueno, ikustezu, ba, zainak pixka todolare badutela, bai. Eta gero, ba, itxusi gehatzen da, foan. Baina, bueno, lan, lan erresa da, eh? Utezea bai, horrela atatzen. Bai. Zabaldu ondo. Gaina, eskukin, behatzaren beroa ematen diozu, eta dena guztik atatzen zizkigu. Beraz egitu nazkatzen da, ez da? Hoi da. Bai. Bidan hori atatzen den. Usten? Bai. Garbi, garbi. Hemen iskinetan txikitxok dare, baten bat atatzen da, ara hemen bat. Bai. Ba, entretenigarria da, eh? Bai. Ez da lan zaie. Baina, bueno, gaur egun ere, hornitzaileak saltzen dizkigute baita ere. Zainak enduta. Zainak enduta, bai. Bai. Aurreko egun batean ekarri zigun batek zainak enduta. Bai. Hombre, horrek bai. Ikendona da, ba, pixkat garestigoa da. Garestio. Eta azken bai. Finen guk egiten degun lana, ba, besta batek egiten dut, ordaindu barra dau. Hori da. Baina, bueno, gu saiatzen geha olako lanak guk bai. Egiten, bida nolatatzen dien, zain guztik. Hori da. Baina guri hemen txurienen, ba, aukera dezberdinak ikuste gustatzen zagu. Aurreko egunean, berak ekarrizun zainak enduta, eta kasu honetan, aia zainak entzen. Bera, adibidez, plantxeatzeko asko zobeto da erosten balin badezu zainak enduta, zeren bai. Eta... Nik uste, biadakailako abilidade desberdinak entzeko gehiagit zabaldu gabe eta... Ez kekuk gehiagit puskatzen deu. Hori da, hori da, hori da. Hori argi dau. Bueno, nia inaiz gehiagit puskatzen nahi ditutelako denak endu eta gero temperaturakin, ereskun temperaturakin bai. Egingo dut dena berrize forma eman. Forma eh? Eman. Eta nik nahi deten forma. Hori da. Egiten balin badezu forma lodigie gero iten dituzunen gurpilek edo platenen jartzeko bai. Badie haundigok eta azken finen kantidadea haundie jartzen dezu. Orduan, nahiago dut adibidez bitxiki jarri bitxiki, edo hiru txiki hori da. Platera bete dezakezu edo adibidez askotan jatetxetan eskatzen donen jendek konpartitzeko ba, jarri dezakezu estue balin bada jarri dezakezu Lau. Bat bakoitzentzako. Hori da, hori da. Eta orduan platatu egin dezakezu. Eta erdin jarri beharren, baina... Baitare igual batzutan, plater txikidan. Bidaze zain. Zer garbioz. Hoi da. Hortxe. Bueno. Baten bat gatze zaite mendik. Bai. Jendu lazai ez toprezika. Ikusteko. Bai, gaina honek odol pila badauke. Hortxe. Bale. Listo. Listo.
Bueno, guain egin behar dugu dena montatu berriro. Eman behar dugu forma. Forma emango diozu. Hoi da, eta beroarekin, eskun beroarekin, nahikoa da forma emateko. Eta esaten izuna. Zituen biltzen da berriz. Hoi da, eman behar dugu guk nahi dugun forma. Nahi balin badezu zabalago, hombre, nik dauket puntu hartutaia, hogeita lau ordu gatzetan, baino egiten detelako estu. Egingo bagenu lodigo, beharko genuke denbora gehiago. Hoi da, bai. Hortu. Dena jartzen dut hemen. Ez bildu ondo. Eta guain biltzen dut hemen. Bai. Usiko zu nola, plastilina izango balitz bezala. Ikastolan nik egen duen plastilinako... Bai. Bai, hauken din barret. Ai, kenduko izkizu. Bari, ez da. Zakarrontzira. Hori da, txikitan pastilinakin jartutegia, eta oan, eldutasunean, bofoakin. Hori da, beste produktuakin, jatekoakin, beha hobia. Bira, ustezu horrela ematen diot, bai. Nik nahi deten forma. Bai. Eta hola, estu egin ezkio, ba, kontatzen dintzuna, ez? Egin dezakezu, ba, zati bat bakoitzari jarri plateren. Eta gaina ere, ba, erreztasuna dala, hogeita lau ordutan ja nahikoa dala, ez dezula gehiago behar. Hori da. Eta hemen kasu honetan zu garbi-garbi egin dezu hemen rul hori, ez? Baina, imaginatu nahi izan ezkio, beste zerbaitekin barruan zartu ezkero, nola zukin dako dane, ondo, ez da? Baita, bai. Honei bota dikezu, ba, koñaka, gatza, hori da. Nahi dezun zure piperra, nahi dezun guztua, nik naturala egiten dut. Naturala egiten dezu. Gaina beste abantaia badauke. Hor, gero ikusiko dugu hor bodegoian, badagola baita beste foa bat eginda beroan, bai. Baino horrek egiten du mermatu baita grasa, eta orduan pixua galtzen du. Bai. Hemen daukazu garbi, eta ez daukazu mermarik, orduan jart, erosten dezuna, gero bai, plateran. Gramo bari madia, platerian 400 gramo. Oida. Eta gutzako importantea dio olako gauzak ere. Bai. Bueno, ikustezu, ematen diogula nahi diogun forma, eh? Estuago jartzen dut, eta guain egin behar detena da, alixatu zimurroiek, nola egin dugun? Eta guen, zimurripe jarriko de trapue. Hori da. Nondo tolestatuta, ez da? Hoi da. Gero gatzak bere funtzioa egin dezan. Eta kaso honetan plastiko ez dezu erabiltzen, gero gatza plastikoteken ez talako pasatzen. Ez que gatzak pasatu barra dauke traputik. Hori da, hori da. Eta plastikoa izango balin badiz, gaski. Hoi da. Gatzak egin godu lehortu, marinatu lehor bat, lehortu. Eta orduan behar dugu trapu bat. Trapu bat. Hoi da. Egingo bagenu filmarekin, plastikoarekin, ez genuke lortuko hori, eh? Hori da. Ege jematezan, ba, norbait pentsatuko hori plastikoekin ondo. Oitu gara dako plastikoa bai. Asko erabiltzen, ez? Baina gero, egingo dugun bigarrengo pauzu hortan, plastikoatik barrura elitzake pasatu. Claro. Ez que gero egingo dugu, traputik atera eta plastiko baten jarri dezakezu gordetzeko. Hori bai. Bale, guain. Gatzetan jartzeko, jartzen dugu horrela. Gatza lodilla, ez da? Bai. Lodilla, gatza larrilla, erabizbrunia dute ditzeko, hori. Horrela. Eta guain tapatu. Tapatu. Hoi da. Eta eukiko dugu, horrela, hogeita lau ordu kamaran. Kamaran, frigorifikon sartuta. Frigorifikon sartuta, besteik ez. Ez dauke beste beharrik. Eta hori da, marinatu lehor bat. Hola xen, eh? Hoi da. Bale, ba. Eta abantaia pila bat, eikusiko zukero ere, zeko osoa, diferentea, baino, fua zapore osoa mantentzen duzatik. Ez dauke natural, besterik. Naturala, ez da? Bai. Ez dauke ez gatzik, ez koñaka, ez brandi, ez ezerrez. Ez ezerrez. Ba, badak izue, banoa, eta hogeita lau ordu nutziko pake-pakean. Zorigo xuxua daka, eh? Bai, karamelizatu den puntu hori, claro, ez da? Azukre karamelizatu egiten da hor. Bai. Baina hau egina daukagu, eh? Hori da. Ekarri azu nahi balimazu foa, ja, eginda daulekagula. Bai. Hogeita lau ordu izan dugu hor marinatu lehorrean. Bai. Orduan, hau birrindu egingo dut. Hoi da, kendu jozu gatza eta juntzaiz traputik atatzen. Bai. Zabere, ekarri hau. Bai, hori da. Guain bai plastikon jarri dezakegula gordetzeko, eh? Gordetzeko, ez da, hori da. Behin bere prozesori indunean, orain bilduko ginuke plastikoan, eta gero ezkatu ala o behartu ala, zatiak egiten azu. Hori da. Ondo ze kolore bolita, eh? Bai. Ba, piperrak eta azukrea besterik ez. Besterik ez. Eta jokua, oza, gaur laguntzeko beha, pixka bat. Bai, zatik fuari beti jartzen dizkiogu,
ba, sagarran gauzak, sagarran mermeladak, edo udaranak, edo azenarioa ez dakiz erekin. Ba, bueno, nahi okurritu zait piperro gorrikin zatiko oso ondo jute zaio, eh? Jo beti gozo puntu horrekin, ez claro, da? Claro. Hori oso oso ondo. Bai, gatza, ba, maldon gatzori gainetik botata eta mermelada txon bat, ba, tostadatan jartzeko oso gozo puntu hori oso ondo jute zaio, eh? Ba, listo, hola, xin izango litzake, nahi izan ezkeo geho iragazi, ba, pepiteak eta kendu, eta garbi-garbi gelditu, ba, geho, holako biberoi batean zartzeko. Bai, zatik, nahi gustatzen zait biberoian lan aitea, honekin egin dezakezu marraztu edo, hoi da. Eta, fina. Hoi da, hoi da. Baina, hemendik ateratzeko, ba, behar dugu fina egotea. Hoi da, eta ja, ba, enplatatu egin dezakegu. Bai, izan hoxen beha izango litzakela, baina hau ostuta da, holako, hobeto. Hoxe, bai, eta komentatzen izuna, lehen hau. Ba, normalen, foak, behi da, hemen daukagu, hau da, foa mikuit bat, baino egosita dagona. Hauek, ba, beti egiten dira, ba, badago jendea 120 graduta egiten dona, edo 160, 140, bakoitzek bere errezeta dauka. Bai. Baina, klaro, horrek grasa galtzen do. Eta gero grasa hori erabiltzen da, gainetik polike jartzeko. Bai. Honek ez dauke grasa, ez du grasarik atera. Hau da garbi-garbia foa. Mm-hmm. Eta gaina egin dezakezu, ba nahi dezun forman moztu. Harri dezakezu horrela, eta moztu dezakezu horrela diagonalen. Mm-hmm. Eta behi da, adibidez, harri dezakegu horrela. Bai. Garbi-garbia, eh? Bai, kontutan izan, harri-garria dirudi, eh? 24 ordu egonda gatzetan, eta ez dauke gatzik. Jaten balin badezu, gatz puntxuoi falta zaio ordun. Gatz maldona honek. Eta gatzetan horrela bilduta, ze... Egiten dio lehortu. Marina du lehor bat, hoi da. Bai, eta guain, ba, bueno, hemen berde pixkat jarri dezakegu. Hala, pein lehen goiniuk. Bai, hoi da, pixkat. Dekoratzeko. Bai, bueno, pixkat, hola esak jarriko da. Hori da, hola beto. Bai. Mira, hola. Hori da. A ber. Hortxe. Eta bida, esaten izuna, bida. Erreka. Adibidez. Non eta behazaien. Bai, hori da. Baina egin dezakezu gero hemen margotu, jarri dezakegu hemen hola pixka bat gainetik eroita. Kokatu, biberoiak jokua handia ematen dugu gure sukaldari hori. Bai, hori da. Bai. Olio pixkat jarriko dio torren saladai. Bai. Hori. Badakizu, platerian jartzen den guztia jateko izaten dela. Bai. Eta horrela, ba, badu bere hori bat. Bere brilloa. Ze polita, eh? Ze polita, ze alaia. Eta behira, etxian foa freskoakien, norbeak egindako konserba izango ginuke. Bai. Eta hau guain, ba, filman gordetzen malin badeu, hemen bi hiru egun gorde dezakegu etxean. Hori da, bai. Gehien bat, oksidatu gabe, claro, ilundu gabe. Claro. Hori da. Eske bestela oksidatu egingo litzeke, eh? Hori da. Oksigenoak hori egiten dio, bestu. Hori da. Ikusten duzu, gaurko lehendabiziko platera. Berala dastatuko dut. Gure xefaren azken ukitua. Pikillo piperrak eta azukrearekin marmelada egin. Ahate gibelari zainak kendu, zapi batean bildu, gatz larriarekin tapatu, hozgailuan sartu eta 24 ordu utzi, zati txikitan xerratu. Maldon gatza, koloretako letxua eta pikillo marmeladarekin apaindu. Orain dastatu baino lehen, ikusiko ditugu ahateak dituen zati ezberdinak, ezta? Bai, bide karritugu. Ba, egin degun foa. Hoi da gibela. Bai, hemen daukagu petxuga, dala magreta, edo iztarra. Iztarrak saltzen dituzte bai hola banaka, edo bestela latatan, guk lan egin ditugu latak. Ba, amarre, amabi pieza, edo, bai, hoi da. Esan dezu iztarra, eta, bueno, kaso ontan dator, konfitatuta. Azkoek oan izautzen du, ba, konfita. Baina, bueno, egalak baita konfitatuta saltzen dituzte. Hori ez da konfita, da egala konfitatuta. Hori. Vale, ba. Eta gero hemen foa bat, ba, nik egin deten zerbait antzekoa, baino beste teknika Epelian, batekin. Beste teknika batekin. Hoi da, etxen, komplikatu ez da nahi, ba, hori erosi eta Maria. Eta listo. Hemen dauzkagu ontxo batzuk, temporadan ez gara eta urrengo platera egiteko ontxo batzuk behar ditugu. Ba, badakizu, bigarrengo platerian latau ireki egingo dugu. Eta ea nolako ontxoak azaltzen dian, ez da? Osoak. Osoak, bueno, kusiko dut. Orain, dastatu egingo dut. Hola xean, bere marmelada, pikillo marmeladarekin eginda. Gaur kontan ez dizkazu, ekarri tostadikan, baina, bueno, hogi xigortuak. Gaur baina, ez bueno, gaur ez, gaur, hoxen. Zunula esatezu, generoso egoteko? Honrao, ba, venga. Gaur, honrao. Boka honrao. Hori da.
Temperatura puntxu egokie gaina, eh? Ez dago gotzegi. Temperatura ambiente, giroko temperatura. Bai. Hori da, oso fina gelditzen da, eh? Bai, bai, bai. Bai, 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 bai. Eta gatz puntxu hoi dau gatzipe, baino gatz puntxu horrek ikendo bai. Realzatu bere zaporea. Zugatze zantzu. Baino jarri dion pikiloren mermeladak ematen dion gozo puntu horrekin, baita, balekua, baita. Oso goxua. Gaur ere, hasiera ona. Bagatoz, bigarrengo platerarekin, zer ote da, zuek horre hon, eta badakizue, lata biriki berdeula. Txaron.